Erdi Aroan jendearen ugalketa misteriozko gaia zen. Teoria hainitz bazen, gehienetan Aristoteles grekoaren edo Jesu Kristo ondoko 2. mendeko Galeno medikoaren idatzietan oinarrituak. 1677an mikroskopioa asmatu zen eta horri esker espermatozoideak aurkitu ziren. Haien formaren gatik animalkula izena eman zizaien. Uste zuten bakoitza izaki nimino bat zela emaztearen gorputzean garatzeko prest. Baina urte bat berantago ohartu ziren landare zorri emeak ernaldu gabe eman dezakela bizia. Emaztearen gorputzean kukutu haute zen, beraz izaki niminoa. Teoria berri bat sortu zen orduan, ovismoa. Eztabaida bortitza izan zen animalkulisten eta ovisten artean.